Mikel, zure ustez, unibertsoak seinaleak bidaltzen ditu? Agian bai. Uste izan aditza eta iritzi adverbioak. Agian, behar bada, akaso. Jeup, hemen nago berriz. Dena ondo? Gaur zure iritziak eta usteak adieraziko dituzu. Batzuek uste dute, gertaera guztiek arrazoi bat dutela. Gauzak ez zaizkigula kasualitatez gertatzen. Zure ustez? Horrela da? Nik ez dut uste, baina agian zuk beste iritzi badaukazu. Bideoan, Mikel eta Ane autobusaren zain daude, baina berandu dator. Unibertsoaren seinale bat izango da? Mikel, zure ustez unibertsoak seinaleak bidaltzen ditu? Nola? Esan nahi dut. Agian gaur, autobusa berandu dator, gu klasera ez joateko. Autobusa berandu etortzea, unibertsoaren seinale bat da. Agian bai? Agian unibertsoak ez du nahi gu gaur klasera joatea. Unibertsoak, Edo akaso zuk ez duzu joan nahi. Norberaren ustea edo iritzia adierazteko modu asko daude. Horietako bat da, uste izan aditza erabiltzea. Oro har, perpaus konpletiboa erabiliko dugu egitura horrekin. Adibidez, nik uste dut, azterketa gaindituko dudala. Etzen zaila, baina ustea beste modu batzuetara ere adierazia alda. Nire ustez, nire ustetan edo nire ustean. 3 formulak parekoak dira, baina batez ere lehenengoa erabiltzen da. Kasu hauetan, egitura aldatu egiten da. Izenordea edo izena, noren kasuan emango dugu, eta ondoren, ustez, ustean edo ustetan erabiliko dugu. Esaterako, nire ustez, ideia ona da gosaltzera joatea. Mikelen ustetan, ez da egokia klasera berandu iristea. Aneren ustean, autobusa ez da garaiz iritsiko unibertsitatera. Ea, perpaus hauek osatuko ditugu. Nola esango dugu? Nik uste dut, azterketa erraz gaindituko dudala. Etzen zaila. Mikelen ustetan ez da egokia klasera berandu iristea. Nire ustean, autobusa ez da garaiz iritsiko unibertsitatera. Nire ustez, ideia ona da gosaltzera joatea. Uste izan aditza, norberaren ustea edo iritzia adierazteko. Agian, behar bada, akaso, iritzi adverbioak. Agur, hurrengora arte!